artelan baten aurrean nagonean, zen daiteke artelan plastiko bat, zen daiteke arkitektura bat, liburu bat, askotan negar egiten dut. Uste dut artearekiko sentibera naizela, ez? Eta hori oso gauza magikoa da arteak daukan gauza berezi bat, ez? Artistak ez du obra amaitzen azkenengo pintzeladarekin, edo azkenengo akordearekin, edo azkenengo hitzarekin. Artelan bat amaitzen da, hartzaileak mezu hori jasotzen duenean, eta hartzaileak zerbait sentitzen duenean. Zuzendari izateak dauka erresponsabilitate bat, ez? Azkenean erabaki batzuk hartu behar dira, pertsona batzutan kalean uzten dituzu, beste batzutan aukeratu egiten dituzu, eta horrek beti dauka hor sama bat, ez dena erreza, ez? Eta emakume izateak ere dauka batzutan, lan egin behar dozula, batez ere adin bateko gizon batzuekin, eta ez dituzte zure erabakiak oso errezean onartzen, zuri gertatu izan zait. Ez da ohikoena, baina oraindik ere gertatzen da. Nire eguneroko lana oso aldakorra da. Egun bakoitzean gauza desberdin bat egiten dut, batzutan sortzaileagoa naiz eta gauza gehiago sortzen ditut, beste batzutan askoz administratiboagoa, beste batzutan ikerketa, ikasi ere egiten dut batzutan bisita gidatuetarako. Orduan ez da inoiz errepikatzen. Badagolako rutina moduko bat erakusketen prozesuan, baina ez da inoiz berdina, erakusketa ere ez delako berdina, ez? Eta hori asko eskertzen dut nire izakeragatik, hori oso sortzailea naiz, gauza asko pentsatzen ditut, eta orduan lan rutinario bat ez izatea, beti berdina ez izatea, hori asko eskertzen dut. Nire ustez artea beharrezkoa den zerbait da, ez? Gizakiak gizaki denetik artea egin du, eta hori da beste animali batzuengatik bereizten gaituena, ez? Da espresatzeko modu bat, mezu bat bidaltzeko modu bat, eta beraz beharrezkoa dugun zerbait da artea, ez? Lehen ere esan dut, magikoa da. Ni ez naiz artista sentitzen, sotuko litzaidake, baina ez da horrela. Egia da, igual gehiago metafora baten bitartez azaltzen badut hobeto, ez? Igual gehiago sentitzen naiz orkestra bateko zuzendaria bezala, eta hor daude musiko batzuk, musikoiek musika egin dezakete beraien instrumentuekin, baina nire lana agian gehiago da guztien artean sinfonia bat sortzea, ez? Emakume artistarekiko kontzientzia bat sortzen hasi da, bai publiko eta bai museoetan,
batez ere azken aldian hainbat museotan emakume artisten lanak ikusgai jarri dira. Baina hemen, eta ja autokritika bat ere egiten dut gure museorako, museo lana ez da hori bakarrik, ez da bakarrik erakustea ze emakume artista dauden edo zeintzu diren beraien lanak, baizik eta azaltzea zergaitik historian ez diren egon emakume artistak, arrazoi batzuk daude. Eta horiei publikoari azaltzea, nire ustez hori da museo batek egin beharko lukena, eta guk ere bai, eta badaukat ere buruan zerbait horri buruz. Ze hori da nire ustez benetan feminismoa egitea museo baten. Museo bat ikusten dut elkargune bat bezala, elkargune bat arteaz eta historiaz gozatzeko, elkargune bat ikasteko, elkargune bat hausnarketarako ere bai, hori izan beharko litzateke museo baten funtzioa. Eta Durangoko museoak ere hori lortu nahiko luke, durangarrek ulertzea zer esan nahi duen espazio hau, ona bertaratzea, ikustea, disfrutatzea, hemen dagoen arte maila oso altua da, eta garrantzitsua da nire ustez jendeak hori kontuan izatea eta Durangoko historia ezagutzea, beraien historia eta beraien burua ere ezagutzeko.